Egun hone guztioi, eguerdi ona izan dadila eta ongi etorriak Borbor Solazaldi podcast ziklo honetara. Herriz herri, Arabako herri ezberdinetan ari gara solazaldi batzuk egiten, gerora podcast formatuan, espazio digitaletan sareratzeko, eta urtearen amaieran urtekari feministan ere bai, landutako gaiak, elkarrizketak, zein mugimendu feministatik, bai aiaraldea mailan, Euskal Herri mailan eta mundu mailan, 2023 honetan egindako bidea, gusta edo lorpenak jasotze aldera. Hau esan da, gaurko podcasta grabatua izango da, gerora beste formatu batzuetan zabaltzeko, eta gaurko gaia, espetzea, emakumea eta artea izango da, horretarako gurekin daukagu Itziar Moreno Martínez, eta pitin bat solazaldi honetan, espetzealdietan, arteak duen lekua, gerora egindako bidea, jendartean edo gizartean eskaintzen zaion plaza, muga eta ur guzti horietan murgilduko gara. Esan bezala, Itziar Moreno dugu gurekin, baina abia puntu gisa ezinbesteko galdera. Nor da Itziar Moreno Martínez? Suposatzen dute Itziar Moreno Martínez gauza asko dela, eta aldi berean ez gehiegi ere. Banaiz nire gurasoen alaba, nire amama Juanita oraindik bizi den Ioba, nire Ioben izekoa, eta bestela etiketak nahi beste, presoia, militante feminista, borroka askoren militante, eta ezakit, pertsona polifasetikoa, esango nuke, maite dute ipurterrea naiz, eta maite dute danetatik apurtsoa frogatu eta bizitzari zuku atera. Denetarik frogatu aipatu duzu, gaurko honetan, gerora ikusiko dugun bezala, hainbat artelan, arte pieza ekarri dituzu. Zure ibilbide pertsonal artistiko eta kreatibo guzti honetan, noiz izan zen abia puntua edo nondi datorkizu artearekiko lotura? Gero niretzako sorkuntza beti egon da presente nire bizitzan artea eta artearekiko sentsibilitatea, baina ez hasieratik agian arte plastikoarekiko, baizik eta nire etxean ezakit txikitatik abesten genuen amatxorekin, gitarra jotzen zuela, eta musika klasikoa jartzen zuen, dantza eta antzerkia egin izan dut beti, eta gero karrera bat ikasi behar izan nuenean, gurasoek esan zidaten, egin nahi duzuna zure bizitzarekin, baina saiatu ez, lizentzia bat edukitzen, beti dagoela ondo hori poltsikoan edukitzea, eta askatasun hori eman zidaten, eta nik aukeratu nuen, artearekin garaian, gaur egun badaude, dantza eta antzerkia egiteko karrerak, baina garaian arte ederrak zen bakarra, eta hor hasi nintzen apurtxoan margotzen, ordura arte ez nintzen holan bereziki margotzen zuen umea, gehiago nintzen dantzan eta besten eta ibiltzen zane umea, eta hor hasi nintzen margotzen, baina karrera utzi behar izan nuen, eta gero niri bilbidean egon nintzen sasian, ere kartzelan, eta sasian eta kartzelan batez ere hasi nintzen gehiago ez, artearen kasu honetan, arte plastikoaren balori hori sentitzen, lehenik eta behin niri eragiten zidanarekin, eta gero, igual gainontzeko galderetan atara daiteke gaia, baina artea tresna gisa ulertzen dute nire buruarentzat, eta gero aldarrikapen tresna gisa ere ulertzen dut, eta niretzako kartzela barruan arma oso baliotsua izan da. Artea tresna bezala, lanabez bezala, bizi izan duzula aipatu duzu. Espetzealdian edo espetzean egon izan zaren denbora horretan, ze funtzio edo ze toki bete hori izan du zure egunerokoan arteak, izan arte plastikoak edo beste adierazpide batek? Gero topiko handia izan daiteke, baina sorkuntza ihesbide bat dela ez da esaldi huts bat, nik hori sentitu izan dut, barruan egonda,
eta bai margotzea, ezakit zigor-siegan zaudenean eta arkatxutx bat daukasunean baser izan daiteken, ez? Orduak betetzeko irudiak egitea eta irudien bitartez bidaiatzea, edo badela ere dantzatzea, zure siegari erratza pasatzen diozun bitartean, edo abestea, kideekin abesteen patioan edo momentu bitxi eta altxor gisa gordetzen ditudan oroitzapenak dira. Eta sorkuntza, bai niretzako, bai nire kasuan emakume kartzeletan egon naiz, orduan emakumei orokorrean, nola laguntzen dien ikusi dut, eta beti emakume bakoitzak topatzen du bere modua, dela brodatu, josi, trikota egin edo paperekin gauza bitziak eraiki, ikusi ditute kristolako artelanak, zenolako sumetasunarekin eta asolagabe holan eginda, baina topatzen da modua, eta batez ere bitartekorik ez daukasunean, hemen kanpoan gaur egun, kontsumismoaren garai kapitalista basati honetan, dana daukago eskuragarri materialak, umei erosten dizkiogu, ez dakit, plastikozko mila jostailu eurek eraikitzeko, baina deus ez daukasunean, deusekin egiten duzu, eta niretzako horrek daukan balorea, eta gero ere, emakumek ere askotan, hau egin nahi dion nire seme-alabei, hau egin nahi dion nire bikoteari, beti dauka zera emozionalarekin lotura estu bat, eta gero askoren kasuan ere, lehen aipatu bezala, aldarrikapenerako, nire kasuan gero eta kuadro gehiago joan nintzen margotzen, eta jaetzekoak eta lagune, honekin zerbait egin behar da, erakusketa bat egin, eta ziren erakusketa bat, baina ez naiz pertsona bereziki lotxatia, baina tira, ez nuen pentsatzen nire lanekin zertan erakusketa bat egin behar. Baina, ilusiarekin egin genuen lehenengo ura, eta hortik ikusi genuen ere, aldarrikapenerako ere zeukan balioa, balde batetik presoen gaia jendarteratzeko, eta bestalde ere, kuadroetan ere, niretzako ez da zera politz bat egitearen helburu hutsa, baizik eta zerbait transmititzea, ideia bat transmititzea, eta aldarrikapenak jendeari helaraztea beste era batean, ez da manifa bat, ez da kartel bat, kasu honetan kuadroak dira, eta zer pentsatu ematen baldin badio norbaiti, gaitxerdi. Espetzea, emakumea eta artea dira gaurko 3 harimuturrak. Zure kasuan, Itzi, espetzealdiak zertan edo zelan eragin du sortzeko prozesuan? Ados, beti egiboro bila da, noski, kartzelak ez digula, ez errematen kartzelak kendu baino ez du egiten, lapurtu egiten dizu, baina kartzelan zauden bitartean agian kanpoan ez dakoagun altxor txiki bat baloratzen baldin badakigu, eta alde negatibotik positibora pasatzen baldin badugu, da kartzelan daukazu denbora. Denbora, hori da, kanpoan, ez? Orain atera naizenetik galdu dut altxor hori jadanik ez daukate denborarik. Eta kartzelan badaukagu, eta lehen esan dudan moduan, ni ez nintzen olan asko margotzen zuen pertsona bat, eta orduan denbora horrek eskaini dit aukera margotzeko, eta hau da kirola bezala, ni ez naiz inoiz izan olan, erretratu errealistak egiten dakien pertsona bat, baina egiten eta egiten kirolean bezala hartzen duzu eskua eta teknika apur bat hartzeak aukera ematen dizu gero adierazi nahi duzuna adierazteko, ez? Eta gero kideekin eta elkarlanean gauzak egiteko, egin izan ditut komikiak kideekin, edo poesia idazten zuen beste kide batekin, berak olerkiak idatzi, eta nik olerkiekin kuadroak egin, edo beste kide batzuk idatzi dituzten liburuentzako portadak egin, elkarlan hori polita izan da, eta gero kanpokoarekin elkarlana, bai pertsonalerako, bai borrokarako, oso baliogarria izan zait. Kuadroak dira gaurko faktoriako areto honetan ikusgai ditugunak, eskultura bat edo beste ere bai. Liburu bat ere argitaratu duzu oraintzu, ezta? Martxoaren 8ko historia ilustratu duta, ze helbururekin? Liburua edo ipuina da, umeentzako ipuina da, Josi eta Josi da izenburua,
eta da martxoak sortziari buruzko historia umei kontatuta, ez? Zergatik ospatzen dugun egun horretan zer gertatu zen, duela 1 urte, ez? Teoria ezberdina daude, gertatu zenari buruz, edo lehenengo aldiz martxoaren 8 horretan Estatu Batuetan edo Errusian izan zen, hor eztabaida dago, nik bat aukeratu dute historia kontatzeko, eta New Yorkeken gertatutako historia da. Eta ipuin hori kartzelan marraztu nuen, eta behin atara nahi zenean, aurtengo martxoa 8 aurretik argitaratu zuten, eta oso polita izan da niretzako prozesuare, barruan nengoela, nola lagunek lagundu zidaten, argazkiekin ideiak ataratzeko ipuinerako, edo testuarekin, gauzak bidaltzen, informazioa bidaltzen, eta holan. Orduan oso prozesu polita izan da, eta orain gehiago egiterako goz, baditute proiektuak komikiak eta egiteko, orduan, orain denbora da behar dudana, ideia guzti hori bide emateko. Kartzelak zigor espazioak izanik, emakumeak ere mugatuak, edo haren mugatua gogoten dira kasu horretan, kartzeletan gizonezkoek dituzten aukera, edo eskubide nolabait esateko horiekiko, zenolako egoera bizi dute edo bizi izan duzu emakume bezala kartzelan egon zarenean? Zema denbora daukagu? Galdera horrekin orduak luzatu gaitezke. Prezeski, atzo, azken ostirala izaki, beti bezala egon zen manifestaldia Bilbon, eta atzo elkarlan egin zuten sare eta bilgune feministaren artean, kasu honetan, azaroaren 30 deialdia egiteko, emakume presoek ere, zentzu horretan, zaintzaren arira, zer pairatzen duten apurtxo bat plazaratzeko. Eta, gauza asko esan ziren, atzokoan, emakumeak hartzela eta zaintzari buruz, nola hori ez, kartzelak lehen esan dugun bezala ez, asko lapurtzen dizun, eta aldi berean ere, nola kideen artean edo emakumen artean topatu daiteken ere, elkartasuna, samurtasuna, elkar zaintza hori, eta aldi berean kanpoan daudenentzat askotan zaintzaren sama zenide eta lagunengan emakumen gainean ere erortzen dela, gutunak, bizitak, paketeak, deiak, behar duzun edo zerrekin pendiente egotea, azkenean barruan zaudenean oso dependientea zara kanpoan daudenekiko, eta askotan hori emakumeen gain erortzen da, sexualitatearekin ere askotan gertatzen da, bikoteak kanpoan dagoenean, bikoteak gizonezkoa baldin bada, normalean gizonezkoek errestasun handiagoa daukate, emakume bat kanpoan egoteko beraiei bizita egiten edo zaintza lan hori egiten edo sexu behar edo gogoiek asetzen, eta emakumeen kasuan gehiago kostatzen den zerbait da, naiz eta gaur egun nik uste dut hori ere zorionez aldatzen ari dela, baina bada ere arrastaka daramagun gai bat. Zaintza erdigunean jartzeko deia da nagusi, ez? Azkenengo urteetan eta azkenengo astetan ere bai, zure ustez espetxe esparruetan zer aldatu beharko litzateke zaintza bermatua izateko? Kontua da, eske kartzela zaintzaren kontrako eremua da, ez? Orduan, ez dago niretzako ez da posible kartzelako betzea, ez da existitzen kartzela hon bat. Ezin ditugu kartzelak feminista bilakatu, kartzelak dira sistemaren ispilu, kartzelak dira sexistak, klasistak, arrazistak, ez da existitzen kartzela hon bat, eta gure helburua nik uste, nire behintzat, ez da kartzela bat hobetzea, ez da kartzela bat feminista bilakatzea, baizik eta kartzela guztiak eraustea eta bertan gaztetzeak edo horrelako sorkuntza faktoriak egitea. Tarte horretan edo bide hori konplikatuagoa izango da, realitateak bestelakoak direlako,
baina bai egia da, kartzela esparruetan arte lanak, edo agian ez, espazio pribatuetan, norberaren txoko edo zela horietan askotarikoak izaten direla zure kasuan, zenbat lan sortu dira zure espetzealdian? Asko, gaur hemen eske egitakoak badira holan bereziki kuadroak direnak, hemen batzuk daude, beste asko lehen esan dudan bezala, oparirako eta egiten ditugu, eta badaude nire lagunen eta senideen etzeetan eske egita, eta gero badaude ere kuadroak ez diren lan asko, urte hauetan egindakoak, hilobentzako panpinak, hilobentzako ipuinak, asko egin ditut, nizerrakit arropak margotu betiko presoen folklorea diren pultzerak eta eskeitzeko zerak egitea, ez dakit zenbat sorkuntzalan edo artelan edo eskulan edo egin ditudan urte hauetan, baina, eta gero, interesgarria iruditzen zaitere, lantxo bat idatzi nuen, barruan egonda, emakume artea, kartzela eta borrokari buruz. Eta informazioa bilatzen egon nintzen, batez ere kanpoko lagunek bidaltzen zidaten horren inguruko informazioa, eta nire interesa zen emakumea eta artearen bilakera apurtxo bat kontatzea, eta kontatzea garai batera arte, bakarrik emakumea izatea nahikoa zen borrokarako arrazoi artea egiten, ez? Eta, zenbat eta zenbat lan daude gaur egun, ez? Anonimo izendatuta daudenak, eta, ziurrenik horren atzean, askotan emakume bat egongo da, ez? Eta gero ja, garai batetik aurrera, 19. mendetik aurrera, artea feminismotik erabili izan zen, eta horre, 20. mende erdialdean badago, ez, arte feministaren egoera oso polit bat, performantzeak eta aldarrikapen ekintzak eta oso polita dena, eta topatu nahi izan dituen kartzelan artea egin izan duten emakumeak, eta oso zaila izan zen, oso zaila, 3 topatu izan ditut, eta berez, lehen esan dudan moduan, eske, ia danek, pertsona gutxi topatu ditute kartzela barruan, nola edo ala, ez bada poesia idazten edo gutunetan loreak margozten edo sorkuntza, nola bait ateratzen dugu barruan egonda. Eta nola ez dagoen bat ere jasoa, barruan egiten den arte guzti hori, gero ez duela kanpoan lekurik edo jartzunik, edo beti kartzelak dira jendartearen begiradatikat geratzen diren lekuak, gaur egun gainera, ez? Kontrolaren jendartean bizi garela, dana dagoela grabatuta, dana kamarak edonon gure mugikorretan, klik batean daukagu munduko edozein informaziora eta lekura heltzeko aukera, eta aldiz kartzelak beti geratzen dira ikusezin jendartearentzat dira. Hor, batzutan gainera, egoten dira ez lekuetan, Mikelek esaten duen moduan, baina batzutan hirien erdian egoten dira eta hala ere, muru zurrun hoien atzean izkutatu eta geratzen da, barruan geratzen dena. Eta, aldarrikatu nahiko nituzke, topatu nituen gitxi hoien izenak, iruditzen zaite interesgarrea, bilatza eta ikustea egin izan duten lana. Gaur egun batzuk ezagun egin dira, Zera Dogan kasu, Kurdistanukeo emakume artista eta aktivista, bera ere kartzelan egon zen, eta artelan ikaragarriak egin zituen, lehen esan dudan moduan, materialik ez eukalako, baina bere kasuan nik azkenean lortu nuen margoak eta izatea berak bat ere, eta sakarrarekin egin izan ditu kuadroak, bere kideak orkesu beti usaitzarra sagoelako, izkutuka ataratzen zituen artelanak, argitaratu zuen komiki bat dana izkutuka atarata, preso kurdoi buruzko historia oso lasgarriekin. Eta, gaur egun apur bat ezaguna egin da, Banskik berari buruzko mural ospetsu bat egin zuelako. Aldarrikatu nahiko nuke beste bat, ez dela horren ezaguna, da Griselidis Real, eta da emakume frantses bat edo, leku askotakoa uste dut aldarrikatzen zuela bere burua. Eta bera puta izan zen, eta kartzelaratua izan zen ere,
eta bere bizitzan olerkiak eta pinturak garrantzi handia izan zuen, eta barruan egin zituen artelan bat oso bitxiak, oso eroak, oso sakonak merezi du bera ezagutzea ere. Eta eskenengo aipatzearren arte plastikoetan ez, baina idazketa eta lorkia egin zuena, Luis Michel, bera gaur egun ezagunagoa da, emakumea anarkista frantsesa bera ere, Pariseko komunan parte hartzeagatik, gero kartzeleratu izan zen eta deportatua kanakiarren irlara, eta bertan ere jarraitu zuen idazten, olerkia idazten ere, eta bertako kanakekin truke kultural oso interesgarria egiten. Izenez eta izanez, ez? Marraztu edo markatu dituzuzuk hainbat pieza, erakusketa honetan ikusgai daudenak, ze gai landu nahi izan dituzu edo ze aldarrikapen edo ze mezu zabaldu nahi izan duzu arkatze edo pintura edo mosaiko bidez? Ados, nik uste dut kuadro guztietan feminismoa nola baitez, baden zeharka dagoen gaia. Ez kartzela barruan hor dagoen seria adibidez, gure gorputzekin, sexualitatearekin pairatzen duguna, eta da serie bat gure gorputza askatzen doana eta teknika bera ere saiatu naizela askatzen. Gero gaur egun Europak etorkinekin daukan gaia adibidez, lotza historikoa gaur egun gertatzen ari dena. Garaian 2014an Israelek erasoaldi bortitzago bat egin zuen Palestinaren kontra, eta asko inpaktatu ninduen garaian irakurtzen nuena, egunkarietan ikusten dituen irudiak, eta kuadroren bat ere horren inguruan, eta justuki zer nolako zoritzarrez gaurkotasuna daukan berriz ere kuadro horrek. Badaude ere Euskal Herriko historia do borrokaren inguruko kuadroak ere, emakumeen borroka historikoi buruzkoak, nire barruko zerak ere ataratzekoak, denetarikoak. Ikusi ditugu mosaikoak, argazki edo rekorte asko, irudi asko eta pintura nahazten direla horietako lan batzuetan. Zenbat denborako artxibo, hautaketa edo sormen lana egon daiteke asmatuko dute, baina metro bat bider 70 zentimetroko eremu batean? Dago baten bat pare bat ordutan egindakoa, arratsaldean pare bat ordu edo 3 edo 4 edo 5, behin margotzen hasia musika jarri eta geratu nintzen gaueko ez dakiz ordura arte hor pintzelarekin jotake, ahazten zitzaidan jatea, lo egitea ere, eta badaude beste batzuk, eta gaina nabaritzen da, zeintzu diren olan egiten direnak, barruko ataratzen dena adirazteko eta listo, eta beste batzuk badira, gai jakin baten inguruan interes edo keska hori neukalako, eta gordetzen nituen, irakurtzen nituen, postas jasotzen nituen egunkarien satitxoak, gai konkretuen inguruan, kutxa handi bat daukan, kartoizko kutxa bat, eta irudi honek ematen di begira eta gorde, edo honen inguruan egin nahiko nuke noizbait eta gorde, eta daude batzuk urteak egon nintzela, egunkari zatitxoak gordetzen, lortu arte, kopuru handi bat, eta esan arte, orain da momentua, eta kuadro batzuetan nabaritzen da, zati batzuk direla zuri beltzean nolan berriagoak, eta beste bat, zati batzuk horituta daudela, eskutza horretan ziegako oe azpian ezetasuna jasotzen egon zirelako urteak. Lehen ere kontatu duzu, nola gorputza eta burua askatzeko modua edo bidea ere izan den marraztea edo artea
kartzelaren testu inguruan, zentzura, ala autozentzura, zer topatu duzu bideo horretan gehiago? Noraino mugatzen du sortzaile batek edo pertsona batek bere burua esponitzerako edo esposizio bat egiterako momentuan? Ados. Erakusketak egiterakoan bat ere, beti erakutsi izan dute nik ateratako edo egindako guztia. Gurasoen aldetik bazegoen batzutan, kuadro horiek dira apurtzo bat, subiditos de tono, baina alde horretatik ez da inoiz zentzurarik egon. Kartzelaren zentzura beti-betikoa, eta batzutan, horlako pasarte oso barregarriak ere utzi dituenak, ze adibidez, Palestinako kuadroa egin nuen, Fresneseko kartzelan Parisen, atara nuen, txefaren baimena lortu, kuadroa atera, eta handik tarte batera bidali zidaten kuadroren argazki bat. Eta kuadroren argazkia zentzuratu zidaten, ez zidaten eman, bidali zuten nire gauza debekatuen dagoen olako armairuak eta egoten dira, beraiek izaten dituztenak. Eta hor gorde zuten gaia, Palestina eta Israel buruz salatzen nuena, antisemita edo iruditu zitzaielako, edo oso bortitza eta violentoa zelako. Eurek baimendu zutenean kuadro hori ateratzea. Baina tira ez zuten asko begiratuko ziurrenik egun hartan. Eta gero, autozentzura nik pentsatzen dut ezetz, baina, auskalo, igual gaiak aukeratzerak orduan edo, baina, ez dakit, horra adibidez, gaur ez dut jarri kuadro bat dela, eta igual horregatik galdetzen duzu, izenburua da irekin asazu, eta orduan hori da nire alua, holango, kartzelan ere gure burua ikustea, eta horregatik hor ikusten dira bakarrik gorputz satitzikiak, urteak pasatzen dituzulako zure gorputz osoa ikusi gabe, ez? Beti izaten dira holango izpilu txikiak, eta ikusten duzu zure aurpegi zati bat, edo gorputz zati bat, eta hor dago nire enbor zati bat. Eta aldi hortan esan nuen, irekin nituenak, jarri nuen izpilua, eta margotu nuen nire alua, holan askar baten, ez da holan kuadro berezik ondo eginda, baina, ez? Nire alua margozten, eta sexualitatearen kontuarekin, emakume presoak horrekin ere zer aldarrikatu izan dugu, eta askotan faltan izan dugula, gure buruak zaindu eta gure artean gozotu eta larrua jo ere zergatik ez, baina kanpotik edo gizonezkoen aldetik beste falta bat izan dugulako, eta batzutan urteak igaro ditugu beste pertsona batekin gozatu ahal izan gabe, eta hor aluaren erdian josi nion, moztu nuen eta josi nion benetako kremailera bat, eta irekin asazu jarri nion izenburua. Eta kontua da, kuadro hori atara nuenean, gero nire etxekoek kuadro askori kristala jartzen zaie gainetik, eta kristal bat jarri zioten nire alu horri kremailerarekin irekitzeko presegoen kuadro horri, eta barre egin izan dugu asko gero horri buruz, azkenean berriz ere itxita geratu zelako kuadro horretan. Pentsatu nahi dut eta hau kontatuta, autozentzura saiatzen naizela, ohartzen banaiz nire buruari igual lehiado tema hori jartzen diote. Apurtza lotxa ematen badizu, igual da arrazoi bikoitza egiteko. Kuadroak daude batetik, artelan hibridoak bestetik ez, kremailera eta pintura bandagazta bezala, eskulturak ere bai, gehi postalak edo mila espresatzeko modu. Lan kutxunen bat aukeratu beharko bazenu, zein etorriko litzaizuke burura? Hori? Ez. Ezakit, gero niretzako unkigarriak izan direna, igual aukeratuko nuke ni atxilotu ninduten Oier Gomez kidearekin, igual ezaguna egingo zaizuen, Gasteiztarra zen, eta hori kartzelan zegoela, minbizia topatu zioten, eta duela ja 4 urte hil zan. Borrokatu behar izan zuen, kartzelatik atera alizateko, duintasunez hil alizateko, eta hala ere ezin izan zuen bere etzera bueltatu, Gasteizera bueltatu.
frantsesek kondena kendu ziotelako, kalera atera ahal izateko hiltzera. Oparirik ere ez digute egiten, zentzu horretan, baina espainolek zituzten altxatu, bere kontra zituzten atzilotzea aginduak, orduan Euskal Herrian bai, baina iparralden geratu behar izan zuen, eta ezin izan zuen bere etxera bueltatu. Orduan, sendo aurretik, kuadro bat oparitu nion, gubioi buruzkoa, edo berari holan eskainitakoa, eta elkarrekin berak antolatu zidan, erakusketa bat Baionan, eta gaur egun kuadro hori bere aitatxo gordetzen du, bere aitari eman nion gero noski, eta igual hori aipatuko nuen Oierren omenez. Kuadro bakoitzaren atzean, historio bat egoten da normalean, edo bat baino gehiago. Gaur egun, kalean dagoen Itziar Moreno Martinezen eguneroko bizitzan, zein toki dauka arteak? Zoritxarrez, lehen baino desente gitxiago, ez dut apenas margotu, atera naizenetik, hori ideiak eta proiektuak bai, eta proiektu horietan aurreratzen noa, baina ez horren beste ipurdita aulkian eduki eta margotzen. Espero dut aurrerantzean ere, hasierako hilabete zoro hauek munduko edarrenak izan direnak, baina apalduko direla apurtxat ere, eta aukera izango dudala margotzeko eta niretzako garrantzi handia daukalako, sortzen jarraitzea. Agian beste arte espresio batzuk dantza bezala, horrek parrandan igual izan du leku gehiago, kuadroak margotzea baino, baina tira. Urrengo bi astetan, urren datozen 15 egunetan egongo da ikusgai faktorian, hemen goiko eta plaza honetan dagoen arte edo, pieza bilduma sorta. Ez dakit norbaitek galderarik egin nahiko duen, horretarako tartea ere izango dugu gero, baina etorkizunari begira, ze asmo dauka Itziarrek? Sorkuntzarekiko edo orokorrean galdera potoloa. Ados, sorkuntzarekin jarraitzeko asmo irmoa dut, lehen esan bezala gainera niretzako daukan baloreagatik eta aldarrikapenerako den tresna baliogarriagatik, eta hortan jarraitzea espero dut. Gero nire bizitzan sorkuntzak bezala borroka ere izan da, nire bizitza josi duen aria edo, eta hortan ere jarraituko dudala ziur naiz, proiektu batean edo bestean, baina militantziak lekua izango du beti ere nire bizitzan, eta gero gozatu urte hauetan faltan izan dudan guztiaz, zaindu nauten guzti horiek zaintzeko asmoa eta gogoa, eta hortan nabil bai, eta barrukoak zaintzen bebai, noski, azkenengoa atar arte, eta azkenengo espetzea bota arte, hortan badago borroka, eta bizitzaz gozatu. Ez dakite norbaitek galderarik egin nahi duen, horretarako tartea ere badago, eta bestela lasai egon, urteak 365 egun dituelako, eta bakoitzak bere bide eta bere esparru eta momentuak bilatzeko modua ere topatu ohi duelako. Bai, eta begiratzen duzun aldiro, eta margotzen zuten beste kide batzuekin aipatzen genuen, igual siegan gordetzen duzu ateratzeko aukera daukasun arte,
eta beti deitzen dizu, eta beti daukazu gogo aldatzeko, eta momentu batean jakidekin barra egiten genuen, eske buelta ematen diogu kuadroari, porque azkenean gehiegi deitzen zaitu, eta gaur, igual lehenengo aldiz atara ditu dala kuadro batzuk, geroztik berriz ere ikusten ditut, eta berriz ere, eta gauza ezberdinak esaten dizkidate, eta orain horko kuadroak hitz egiten didate, itxita zegoen gorputz horri buruz, gorputz hori gaur egun kalean dago, baina nola ere, guztion gorputzak bezala ere, itxita egon daiteke, eta badago beti, ez da eteten komunikazio hori uste dute. Ezakit horrekin erantzuten dudan, ados. Bueno, orain solasaldia amaitu ostean, kuadroak ikusteko eta horren atzean dauden istorioak kontatzeko eta entzuteko aukera ere izango dugu. Eskerrik asko, Itzi Moreno Martínez, hori da, Josi eta Josi hainbat gai, hainbat ertz mai gaineratzeagatik gaurko honetan, espetzea, artea eta emakumearen inguruan. Mila esker zuei.